argiztatze plangintza bat egiten hasi aurretik, dekoratuaren informazio guztia eta bertan garatuko den ekintza dramatikoarena eskura izatea komeni da. Metodo gisa, edozein argiztatze plangintza egiteko, galdeketa bat proposatzen dizuet. Eszena kanpoaldean ala barrualdean grabatuko da. Demagun kanpoaldean grabatu behar dugula. Ba al da korronte argunerik gertu? Erabil dezakegu? Ongi ekipatutako instalazio elektrikoa al da? Ba al du segurtasun sistemarik? Non kokatuko dugu sorgailua? Dekoratutik zenbateko distantziara? Zer eguraldi iragarri dute grabazio egunerako? Zein da dekoratuaren orientazioa? Noiz ematen dio eguzkiak? Gidoiaren arabera, zer urtarotan garatzen da grabatuko dugun ekintza? Gauez, ala egunez, grabatuko dugu? Argiztapen publikoaz balia al gaitezke? Demagun barrualdean grabatu behar dugula. Dekoratura iristen den argindarrak zenbateko potentzia dauka? Zer tentsiotakoa da? Non kokatuko dugu sorgailua? Dekoratutik zenbateko distantziara? Dekoratuak ba al du leihorik? Zer orientazio daukate? Zer motatako argiak ditu dekoratuak? Erabiliko al ditugu? Zer koloretakoak dira paretak eta sabaia? Gidoiaren arabera, zer urtarotan garatzen da grabatuko dugun ekintza? Gauez ala egunez grabatuko dugu? Hori guztia jakin eta gero, xehetasun guztia kontuan hartuta, zer nolako tresnak erabiliko ditugun eta zenbat, eta non kokatuko ditugun aztertuko dugu. Hau da, argiztatze plangintza orokorra egingo dugu. Galdeketa orokorra. Zein dira dekoratuaren neurriak? Zenbat eszena grabatuko dira bertan? Zein dira batzuen eta besteen arteko aldeak? Gidoiaren arabera, zer ordutan garatzen da grabatuko dugun ekintza? Proiektuaren arabera, zer motatako argiztapena eskatzen du toki horrek? Zenbat pertsonaiak hartzen dute parte eszenan? Nola eta nondik ibiliko dira pertsonaiak dekoratu barruan? Non kokatuko da bideokamera? Ba al dago argiztapen aldaketarik plangintzako planoetan? Nola jasoko dugu soinua? Egin behar al dugu efektu berezirik argiekin? Zenbat denbora daukagu argiak ipintzeko? Zer bideokamera erabiliko dugu grabatzeko? Argiztatze plangintza egiteko dekoratuaren planoa da abia puntua. Bertan marrazten dira dekoratuko elementurik garrantzitsuenak. Bertan adierazten dira zuzendariaren gidoi teknikoa oinarritzat hartuta bideokameraren kokaguneak eta aktoreen ibilbideak. Argiztatzeko erabiliko diren tresnak ere bertan zehazten dira dekoratuaren planoan. Argiztatzeko tresnak adierazteko honako simbolo hauek erabiltzen dira. Argi artifizialak honela adierazten dira. Argi nagusia horrela. Argi leuna horrela. Ziklorama argia horrela. Eta fluoreszente sortak horrela.
Bai barrualdeko dekoratuetan, bai kanpoaldekoetan, eguzkiak eragin zuzena badu, adierazi egin behar da. Kanpoaldeko dekoratua bada, grabazio garaian non izango den eta nondik norako bidea egingo duen adierazi behar da. Barrualdeko dekoratua bada, eguzkiaren argi izpiak dekoratura nola sartuko diren adierazi behar da. Aio, esan aurretik, zera proposatu nahi dizuet. Az zaitezte idazten historio labur baten gidoia. Iruz palau minutuko historio labur baten gidoia. Izan ere, datozen kapituluetan grabazio bat nola antolatu ikasiko dugu. Eta historioa idatzia baldin badaukazue, zuen historioaren grabazioaren plangintza prestatu ahal izango duzue eta azkenean grabatu. Besterik gabe, aio, adiskideak. Izan ongi.